Daukaguzen plan guztiak urtero legez lau ildotan markatzen doguz, bata da getxo aktiboa, badakizue, sustapen ekonomikoen arlo estrategiko guztietan, getxo kulturala eta wellnessa daukagu, eta, bueno, hemen folletonetan be islatzen da guzti hau, ezta? Daukagu zen ekintzak dira kostaren inguruan, getxo kultural eta monumentala, aktiboa, wellnessa, kirola eta guzti honek, eta gastronomia. Zelan ez Euskal Herrian, gastronomia. Hainbat eta hainbat enpresa daukagu hemen sartuta, ostalariak euren gastronomia herria eta munduari zabaldu guran, eta bueno, guzti honek, plan guzti honek, 57 plan honek, disfrutatzera proposatzen dut zuegu.